Sekulako estropada egin du eta guain ikusi berko du, bueltak ontze egiten dan, ez? Han bentaja hori atea dugu, nik, emeretzi berroi bat ingo duke Tiranekin 8 segundoik gusto izango litzake. Galiziarrak pixkat sorpresa edo espero zenuena? Bueno, bagenekiun indartsuak dabiltzala urbareetan eta gaur nik esaten nuen 20 minututik berako estropada izango zala eta hala egin dute, ez? Eta hortikan bera hasitako ja hemen gauzak larri izaten dira, estuak izaten dira, ez? Ikusiko da, nola bukatzen duten, da momentuz ikusetena ondo datoztik, Castroi bentaja gehituz, da nola bukatzen duen, ze demoretan bukatzen duen. Bueno, Orio beti ateatzen da favorito bezala, hori ez da urtero horrek aparteko presioa sortzen duen. Bueno, Oriok beti dauka izen hori, ez? Beti, irabaztea hortako egiten dugu gaina lana, ez? Irabaztea ateatzen gara, baina presioa, nik esaten dut beti favorito ateatzeak ez digula 10 segundoko aldea ematen, ez? Beti beste egin paren atea berri izate dugu. Urduri, guainik. Bai, noski bukatu arte, bai. Suerte, Josu. Eskerrik asko. Bendator Orio, momentu honetan Oriok Tiranek baino 7 segundu hobeago. Hau da guk harturiko erreferentzitxoa, Aquarium inguruan jakina. 10 segundu une honetan Oriok Castrori. Oriok Castrori 10 segundu isla inguruan. Guk hemen begibistan hartu ditugun momentuan hartutako erreferentzia. Eta honek esan nahi du Tirane Castrori 3 segundu. Beraz, sasi sailkapena une honetan hau litzateke. Orio, bigarren Tiran 7 segundura, hirugarren Castro 10 segundura. Bai, zaizu, alde polita ateratzen nahi da Orio, eta hori ikusirik Castro nondoan, hori Castrokoak urduritasuna, eta Orio pixka bat hori, beste lehenengo txanda irabazi duen Tiran horrei abantaila handiago atera, eta nik uste dute estropada, gaur utzi nahi dutela talde guziak erabakita, eta baleiteke Orio gaur erabakita ustea, ez? Orio lehen tokian, Castro bigarren, hirugarren Zumaia Getaria, laugarren Donostia Arraun. Hauek atzean eta hauek oso garesti izango dute. Nik uste Zumaia Getariak ere bai, ohorezko txandan burua sartzea, edozein kasutan ez dugu ezer aurreratuko, baina zera argi ikusi dugu. Lehen txandan Tiranek irabazi bai, baina gero Hondarribia, Kostape, Trintxerpe, zuloa hondirik gabe hurbil izan direla. Eta alderantziz hemen, Zumaia Getaria eta Donostia Arraun atzerago ditugu, eta hauek ez dutuzte txanda nagusian sartzeko modurik izango dutenik. Donostiak ez azkena datorrelako, eta ez da ere Zumaia Getaria. Baina zain dezagun garailaren denbora, erreferentzia Tiranek markatu du. 19:47. Lehen txanda irabazi dute Galiziarrek, 19 eta 13 orain, aurretik Orio, bigarren, hor dator Castro, 10 segundu bien artean. Oscar Rodríguez bere mutilak animatuz. Beraien burua ere animatuko dute, jakina Orioko arraunlarie. 19:30. Ez da erabakita geratuko bandera, hori behintzat argi dago. Datorren igandean emozio handia izango dugu. Bukatu dute 19:40. Jose Julián Olasagastik hori bai begi luzea. Hemen datorre, bigarren tokian, Castro. Castrorentzat 9 segundu ia 10 gehiago. Hirugarren Zumaia Getaria, baina hauek atzeraxeago datoz. 19:40, behin-behineko denbora guk harturikoa. Bigarren Tiran izango genuke 19:48, Castrorentzat 19, gehiago 49:10, 2 segundutan dira Tiran eta Castro, hori esan daiteke. Eta Hondarribiak 20:05 markatu du, Hondarribia txanda nagusian izango da. Hor da Zumaia, 52 segunduko atzerapenez Zumaiarrak, eta oraindik atzerago izango ditugu Donostiarrak. Beraz, oraintxe lanak amaitzear, bukatu dute 55 segunduko atzerapenez Donostiarrak. Eta datuak nabarmenak dira. Garaile Orio, 19:40 markatu dute Oriotarrek, denborarik onena beraientzat. Bigarren txanda honetan, bigarren Castro izan dugu, 10 segundura, hirugarren Zumaia Getaria 52 segundura, eta laugarren Donostia Arraun 55
segundura. Xabier Andueza protagonistaren bat hartzeko moduan baldin bazara, eta Oriotarra izango da hori, pentsatzen dut, nahi duzunean zurea izango da hitza. Bien bitartean, erreferentziak aztertu behar ditugu, eta txanda nagusirako argi dago. Oriok badituela segunduak, 7 segundu ikusiko deu eunenekoak tarteko, 7-8 izan daitezke. Zer iruditzen zaizu hori, Baserri? Bueno, talde indartsua dini, ni uste dut 7 segundo alde politia dela ateratzeko, bi trainera pasean aldea dago, ez da dene esana, Tiranek erakutsi du lan handile egin dula, eta guain ikusi behar datorren igandean, etxanda berean jarrita zer gertatzen den, ez? Badakigu hori nola dagon, Tiranek erakutsi du berea, eta nik uste dut bisitasun pixka bat emateko modukoa dagola datorren iganderako, ez? Valentin, denborak, lehen epaileekin burrukan izango dugu ohiturari jarraituz. Valentin, bakoitzak berea zaintzen du, eta bien bitartean gogoratu nola dagoen sailkapena, eta txanda nagusian Hondarribiak burua sartu duela. Hor da, gure sailkapena, Euskal Telebistaren sailkapena. Orio, 19-19, Tiranek 8 segundu gehiago. 3. Castro, 10 segundura. 4. Hondarribia, 25 segundura. Kostape, 28 segundura. Trintxerpe, 13 segundura. Zumaia Getaria, 42 segundura. Eta 55 segundura, Donostia Arraun. Datorren igandean konsolazio txandan, denbora ofizialak